Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua. Egunon, gaurkoan Elizondon gaude, Paularena auzoan, Patxi Olazarrekin, Elizondoko konpartsako kidearekin, bera Doneste barra. Egunon? Egunon. Konta iguzu, noiz sortu zen Elizondoko konpartsa? Elizondoko konpartsak erraldoiei dagokienez, aurten 75 urte egiten ditu, 1957koak dire erraldoi zarrenak. Baina, urte batzuk lehenago erraldoiak baino lehen Buruhandiak zeuden Elizondon. Eta pixka lehenago ere bai, Iruñetik etortzen ziren bi kiliki, bestetako, eta horrei segituz Buruhandiak egin zituzten eta gero erraldoiak. Orduan urte parasta bat hasi zirela ematen duela hemengo konpartsak. Zer dakizue hastapen horietaz, nor bultzatuta eta nolakoak izan ziren hasiera horiek? Hasieran errandugun bezala, Buruhandikin eta afizio asko zegoen, eta orduko alkatea zena, Jose Erasok, pentsatu zuen erraldoi batzuk enkargatzea, 1957 urtean erran bezala, eta bere izan zen bultzatu zuena dena, enkargatu zituzten erraldoiak. Arazo batzuk izan zituzten, berandu heldu zirela, bertze enpresa bat enkargatu behar izan zituzten, eta diotenez, orain ditugunak ez dira eskatu zituztenak. Hori ez dakigu seguru ere ez, erraten den gauza bada. Anekdota bitxikeria bat. Bai. Ze helburu betetzeko sortu zen konpartsa? Buruhandikin eta erraldoiekin, gehien bat herriko bestetan goizak girotzea eta aurrendako eta denbora pasa bat bezala, ez? Orain pertsonaietan murgilduz, pertsonai 75 urte dituenez konpartsak, pertsonai zaharrak badituzue, baina berriak ere sartu dituzue. Solastu pixkat pertsonai berri hauen inguruan? Erran bezala, tiron asko zeukan konpartsak, jende asko konpartsero desente zauden ere bai, eta beste bi erraldoi berri egitea pentsatu zen, ez? Jendeak eskatuta ere bai. Eta aurretik errege katolikoak zeuden, Fernando eta Isabel, eta gero beste bi berri egin ziren, Enrique eta Margarita, ditutakoak. Eta pixko eta aurrerago, ere bai, beste bi txikiago egin ziren, gaztetxoendako eta horrela, martxa hartzen hasteko, eta horiek ziren Jaime Belaz de Medrano eta bere emaztea. Jaime Belaz de Medrano hau zen Amaiurko gazteluko azkeneko alkatea, eta defentsan egon zen azkeneko persona. Konpartsaren duela 75 urteko hastapen horietan, ze pertsonaia aukeratu ziren? Lehenengo intentzioa zen pertsonak izatea bazutenak loturak Elizondokin, Baztanekin eta holako zerbait. Baina ikusi zuten dataldetik heldu zirela Elizondoko bestak,
eta orduen enkargatu zuten Bartzelonako enpresa batei, eta enpresa horreia bazituen moldiakinek, eta orduen izan ziren errege katolikoak. Badirela ere, Nafarra Riberan badire Falsesen, Peraltan, eta hainbat erretan dire igualak, aldatzen dire arropak, baina dire igualak. Eta izan zen hori orduen. Bazuten intentzioa iteko hemengo zerbait, baina azkenean gelditu zen errege katolikoak, Fernando eta Isabelek. Alik eta azkarren behar zirenez, eta ekarri zituzten. Hoi da. Nork eta nora aukeratu zituzten? Pues izan zen garai hortako alkatea eta kargodunek, eta beraiek ikusi zuten lehenago bazela hemen hori falta bat, gigante falta eta baziren buru handi betzuk, eta horren aukeratu zuten itia, eta zuten pentsatzen izan entzela olako exitua, eta ikusi denborakin azkenean hasi ziren bikin, eta hain batu gule 6 gainera. Eta 75 urte? Eta 75 urte indutela, azkenean da. Ez dela guti. Pertsonaietan, zein izan da eduki den evoluzioa? Bai, hori erranduten evoluzioa, hasieran izan ziren bi, eta egon izin gara bikin 50, gehiago, 60 bat urte edo, eta gero sortu ziren bertze bi, erraldoi handi, eta orain duela guti, ginun bertze bi, diela ertainak, gaten dutela gaztetxoak 15, 16 urtekoek eta, horien dako ere ikusi da, badela bastante kantera, eta hola jazteko beraiek ez, esperatzeko handiak izan arte, eta hori izan da evoluziona. Pertsona izarretan zentratuz, jakingo zenukeraten, zeintzu diren dituzten ezaugarriak? Bai, hasian intzuten erramut bezala Bartzelonako enpresa batek, eta neurtzen dute 3 metro 10, eta baute 45 kilo inguru bakotxak. Eta lehenago hasieran izan ziren materialera aldatu de, izan zen lehenik karton piedra deitzen dena, azkenean papera, karton itxurako bat, eta gero denbora aurrera ganez berritu ziren indire fibrantzeko batekin, eta orain lehenago denbora txarrakin, uriekin, ezin ziren atra, bustitzen ziren eta ondatzen alziren, eta orain euria onditziten baduen, ondatzen dira, baina aguantatzen dute humedade pixket, eta azkan dire berritzen azkenean, kaballeteak ere berritu dire, arropak ere. Eta ezaugarriekin jarraituz, altuera aldetik eta pisua aldetik ere, Mantendu dire, bai. Aldatu izin da igual zerbait ere, eta arropa ere azkenean, arropak bere pisue badu, orden arropa ere berrituz gandenez, zerbait aldatu izan, ezaugarriek aldetik, mantenitu dena, eta berritze aldean ere pintatzean eta errespetatu de hasieran ziren bezalakoa. Orain, jantziez hitz egingo dugu, norak egiten ditu jantziak? Gaur egun Elisa Muñozek eta bere ama Pakita Morenak egiten dituzte, beraiek enkargatzen dire egiteaz, berritzeaz, konpontzeaz eta dena. Eta aurreneko jantziak egin zituzten Las Hermanas de la Caridad. Hemengo monja batzuk eta zirenak, horiek egin zituzten. Eta orduan gaur egun eranduzunek ere bai arduratzen dira pixkat, jantziren bat josi behar denean edo, berek egiten dute. Hoxe, bestak aietzen diren enean, berek arduratzen dire, konpartsaren gatorri, jantziak hartu, zerbait ere behar bada josi, konpondu, garbitzera ematen dituzte beraiek, erratealda beraiek dire arropen arduradunak. Buru handietaz, zeintzuk dire konpartsan dituzuen buru handiak? Momentu honetan 6 buru handi badire, konpartsan. Hasiera batean, Bartzelonatik karri ziren, edo Bartzelonan intziren, oraikoekin bat ere zer ikusik ez dutenak, eta oraikoak dire 6 erranduten bezala. Eta hauek intziren, Aragoien intziren, bere denborian, eta segitzen dire horiekin.
Eta orain gaur egungo konpartsan zenbat partaide zarete? Ba, gutxi gora bera 18-20 bat izango gara. Beti bada baten bat alduena, ezin duena, eta bestetan ere txandatuz jaten gara. Batzutan batzuk ezin dute, bestetan, bueno, hoxe. Eta gero hori erraldoi dagokienez. Buru handiekin, pues, urtero iten da gaztetxo talde bat edo bilatzen da, buru handiak eramateko, 6 buru handi dire, orduan saiatzen gara 12 bat gazte edo bilatzen, egunero rotatzen joateko, eta ez nekatzeko, erran bezala. Eta konpartsaren barruan, denek ez duzue ardura, lan hauniz izaten dira, ez? Orduan, imaginatzen dut denak ez duzuela erraldoiak eramango, edo musikase arduratuko, bertze motatako lanak egitase arduratuko da baten bat? Bai, azkenean konpartsa barruan 1000 gauza dira, ez da bakarrik erraldoiak eramatea edo dantzatzea. Garbitu, bildu, udaletxeekin egon behar da, herriarekin, eta dena asko gauza asko, eta badire batzuk arduratzen direnak, baina saiatzen gara denen artean dena banatzen. Ez izateko norbaitek dena ardura berdat. Orain, ekitaldietaz hitz egingo dugu pixka bat, konta iguzu, nola duzue urteko ekitaldien kontua? Ba, gehien bat, atratzen gara Elizondoko bestetan, eta, aurten ere badugu irtera bat Tafallan, maiatzaren 21ean, eta gero, jendearen arabeta azken gara talde txiki ere, eta, deitzen digute ateratzeko, eta, beharra dire, koinziditu, guk elkartzea taldetxo bat ateralizateko, eta holako zen momentu unten, badugu maiatzak 21ean, Tafallan, eta gero, dena ongi segitzen baden, pandemia honekin, aterako gara beti bezala Elizondoko bestetan. Oida, kondizio normaletan, ez? Oida, kondizio normaletan beti dugu Elizondoko bestak bai edo bai, eta gero, inguruko herrietan eta ere, deitzen badiguten eta igual ateratzen gara, baina beti azken gaude lotuta, zenbat jende gauden egun hortan posible dugunegan. Eta Elizondon ekitaldiak aurrera ematen diren egun horietan, ze lotura dago herriaren eta konpartsaren artean? Herri bezala lotura, azkenean konparsa herriena da, orduen lotura beharra da mehar, azkenean beraiena da, gugara azkenean gaten dugunek, eta herritarrekin lotura ona, nire kusten da badela evoluzio bat, gero eta jende gehiago etortzen dago izetan kustera, eta azkenean laguntzen du gainera ateratzeko erraldoiekin. Eta Elizondoko herritar bat, gazte bat, adineko bat, berdin du, interesa duenean konpartsan hastera, nola da ikaste prozesu hori? Bira, ez gara jende handiz, hasik eta aurten igual aipatu dute, beraiek, imar dugu egun bat atera behar dugu erraldoiak, nahi duen jendea probatzeko, beti bada beldurre nik ezin dut gan, badu pisu handiz, eta dozeinek probatzeko, sartzeko, goratzeko, eta nahi baduen hasteko. Eta, hasti azkenean da gauz guzia bezala, hastean ez dakizu deus, hasten zara mantxo ikesten, izaten dugu ensaio batzuk, hasten gara hilabete baldenago edo ensaiatzen, hastean egun bat, 2 egunetan, eta, gaten zara mantxo ikesten, ez da minimo bat, ez da zu sartzen zara, gaten duzu hasieran kale jiratan, eta gero, soltura sartu bitartez, hasiko zara dantzak ikesten, eta dantzatzen, eta, ez da minimo bat behar, eta deusik. Poliki Oida, bakotxak badu bere gaitasunak ikesteko, bakotxak baute ritmoa gehiago bertzea gutea, azkenean denak onartu dire, eta falda azpen ez da zinore ikusten orden, hasi que ez da problemik hortan. Noiz kaleratzen dira erraldoiak eta buruhandiak? Buruhandi, bestetako egun guztietan atratzen gara, lehenbiziko egunean goiztatxalde, eta bertzenaz goizetan. Eta gero, bestetaik aparte ere bai, bertan egune, hemen iten dena, komertzioek eta antolatzen duten egune, komertzioak atratzen duzte postuek eta kanporat, eta egun horietan ere normalki buruhandiek atratzen dire, baina erraldoiak ere bai, eta gero kanporat ere viajeak inektugu, Nafarroaren egunean egon gara, Don Esteben ere hemen hurbilean, Lesakan ere bai, gero Marzilla, Nafarroko bertzetoki betzuten, eta Bilbon ere bai. Gauze da, eskatzen dena konpartsatik, irizpide bat dena gateko, herri hortan konpartsa izetia, hau da, erraldoiak izetia. Gero guk nahi izenez gero, beraiek ere bueltan torri alizeteko. Orain, dantzetaz hitz egingo dugu pixkat, ze dantzatzen dituzte erraldoiak? Dantza mota ezberdinek, gehien bat balsak eta jotak dantzatzen dire, baina gero ere bertze batzuk berexiago
batugu, konparsako batzuk badakizkitenak, alare denek ez dakizkigu dantza horiek, minue, larraindantza, sagardantza ere bai, eta gero laera hori ere bai. Baina erran duten bezala, gehienek ikasiek dugune dire balsak eta jota batzuk. Eta horiekin tiretzen dugu gehien bat bestetan eta egiten direlaik. Gero koreografian berrikuntzak sartzen dituzue? Bai, hor dugu konparsero bat, Ander Loiarte, hori izaten da normalki koreografia berrik asmatzen duenak, edo egiten duenak, eta ez dut erramar urtero, baina bueno, beti horri biltzen da estudioan eta dantzak asmatzen. Eraten zenuen hasi berriak izaten duten beldur horretaz egingo alduten edo ez duten alegingo horrekin lotuta. Erraldoi eta burua handi bakoitzak zenbat partaide behar dituzte? Bai, ideala izanen zen eguneko erraldoi bakoitzak 3 izatea horrelako zerbait. Ideala. Gero, erran dute bezala ez gara genda handiz, eta badire egunek suertatu garela 2 bakarrik, edo 2 erraldoien dako 3, edo baina, bueno, ideala izanen zen hori 3 bat erraldoi bakoitzeko. Eta buru handietan, eguneko bat buru handi bakoitza ateratzen da, persona bat, gazte bat izaten die gazteak, eta gazte bakoitza egunean egiten du, bera bakarrik bere buru handiekin, eta egunez egun aldatzen dire gazteak, batzuk errepikatzen duten, izanen zen bat, eguneko bat. Eta erraldoietan eta buru handietan, zeintzuk erango zenituzke direla maitatuenak? Maitatu bakoitzak izanen du bere gustuak. Nik buru handietan demonio, nire gaztean nintzelaik, ganuen demonio, eta bautor maitasun antzeko bat, eta erraldoietan agian igual zarrenak, azkenean, klaro, 75 urte dute, gehienek betitik zautu dute, eta izaten aldia igual maitatuenak. Nire kasuen ere, errege izanen zen, errege zarra, Fernando maitatuena.
logistika aldetik, eraman behar direnean adibidez, erraten duzu Bilbon edo, eramateko hori zaila da, edo nola duzu? Biletu gara duzu edo kamion bat, o furgoneta bat, eta hori solastu behar da deitzen dakutenekin. Ja norek egiten duen porte hori. Gure kontu baldin bada, gero ere, igual sosa eskatuko zaiez, azkenean diru sarrerak ere hemen ez ditugu, eta eskatu gartzaile beraiei laguntze hoi, jake gaten garen, behinpin porte hoi iteko. Eta beraiei patzen dute, edo bertzen guk norbaiti deitu eta faktura pastu. Aldatu dira konpartsaren aktuazio egunak, ospakizunetan? Ez, egunek ez, segitzen dugu bestetan atratzen, eta gauze aldatu dena bestetan, erten alda, geldialdi gehiago egiten dugule atratzen garelaik, ez kale jira, dena ez da kale jira. Egiten dugu geldialdi haunitz, kusitere jendia gure arrimoan ibiltzen dela, geldialdiekin eta dantza gehiago egiten aldela, erten alda. Baina berez ez, ateraldiek segitzen dugu bestetan atratzen, bertan egun horietan, eta gero dependetan ondik deitzen dakuten eta kuadratzen badako. Eta orain aurrekontu eta finantziazioari dagokionez, nola egiten duzu, nola eramaten duzu aurrera konpartsa? Konpartsa berez ez du bere izaterik, herriarena da konpartsa. Erraldoia buru handia dena herriarena dire, eta herria da arduratzen dena gastu guzietaz eta hori. Eta gero ere bai, dirua behar izan denean, adibidez erraldoi berriak egiteko eta herriko jendeak ere dirua jarri du erraldoiek egiteko. Zer eragin eta onarpen sozial ikusten duzu konpartsarekiko, herriaren gandik? Onarpen soziala horrontona ez. Urte batzutik honata, somatzen da geroz eta afizio gehiago dagoela, aurrak oso kontenuatzen dire, konpartsaren atzetik, gaitak egiten dituztenean denak lasterka etortzen dira, arron konten gaudea alde hortatik. Eta hoxe, gure eragina da, gure eginkizuna goizak alaitzea, bestetako puska bat betetzea, eta horrekin arron konten gaude.
Xabi, azken hausnarketa bat eskatuko nizuke eta aurrera begira ze asmo dituzuen konpartsa bezala. Bai, pues bueno, lehenik nahiko nuke erran gu konpartsa baten dugunek eskertzen dugule herritarrei harrera maten diguten harrerangatik, azkenean goizetan ateratzea eta ikustea aur guziek dantzatzen dugule, azkenean txaloak, azkenean denei gustatzen zaie eta eskertzekoa da. Eta gero zer ikusten duten, iduri du hau azkeneko urtetik orain gehiagora doala, eta nik uste hola segituko duela, boom hau handitzen, eta gero aipatu da, 75 urte hauek erregezarrenak, aurten pandemia dela eta ezin dugu deus egin, baina hurrengo urteko segurenik izango dugu sorpresen bat, eta aktuazionen bat, eta hori aintzinago ikusiko da, baina gure ideia da zerbait ospatzea.
Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.